Bihar hasiko da Goazen telesailaren denboraldi berria eta lehenengo aldiz aktoretako bat Ipar Euskal Herrikoa da. Guk berarekin hitz egiteko aukera izan dugu. Arratsaldeon guztioi, saio honetan zehar Joanes Etxebest aktorea hobeto ezagutzeaz gain zineari ere tartetxo bat eskainiko diogu, hemendik aste eskas bat barru hasiko baita Zinegin Festivalaren edizio berri bat. Hori guztia eta askoz gehiago hurrengo minutuetan. Ez galdu. Joanes Etxebest 16 urteko saratarra izanen da Goazen telesailaren aktore berria. Etxepare lizeoan topatu dugu, bertan ikasten baitu. Esperientziaz beteriko uda pasatu du Goazenen denboraldi berriko kapituluak grabatzen. Nik betidanik jaitu dut seria, hasieran Goazen filma zena, ondotik hori seriea eta orain arte izan diren guztiak, eta azken urteetan beti ere sartzeko ametsarekin. Eta ikusi nuen hori, adina nuela kastina pasatzeko, ikan nuen, zergatik ez, saiatu, eta hortzenago, 8. denboraldian, Ipajaldeko lehen aktorea izan ta gainera. Martxoan kastinean izena eman zuen eta azkenean, aspaldiko ametsa errealitate bihurtu zaio. Beraz, amets bat egi bihurtu da, eta sartzeko momentuan bertan laguntzaile izan ditugu aktore zuzendariak, koreografoak eta bar. Ekaina Ondarretik Agorrila Ondarrera egon dira lan eta lan, Basakabi udalekuetan gertatzen diren istorioak filmatzen. Joanes Ibai izanen da. Nire pertsonaia Ibai da, Ibai, mutil gaztea, oso jatorra, eta Ibai badu berezitasun bat, Asperger sindromea du Ibaik, eta hori, uda berezia pasako du, gauza asko ikasiz, gauza asko deskurrituz, baina hori, pertsonaia nirezat oso polita da. Goazeneko lantaldean oso gustura sentitu da eta familia bat osatu dutela dio. Ordu asko dira batera eta nik uste familia bat osatzen dugula. Ni gainera gazteena nintzen eta nik babesa jaso dut denen babesa, denen laguntza, ni oso ongi inguratua sentitu naiz. Uda bikaina pasa dut eta lankide oso onak dira, baina lagun oso onak ere bai, eta hori, kristoin orontzaperak atxikiko ditut, grabaketa egunetakoak, kanpokoak eta edozen momentutakoak, baina kristoin esperientziat. Horrelako lehen esperientzia izan denarren, aspalditik ari da Joanes taula gainean, Pontx pailazo gisa ezagutzen baikenuen. Ni hasi nintzen betidanik ibili naiz pailazo gintzan, nire baitatik, eta txikitan hasi nintzen pailazo ikusgarri batzuta montatzen, eta albezala ikastoletan, erriko festetan, eta beste bazter batzuetan saioak eskaintzen. Beti bide lagun izan ditut Katxipoketa taldea, Pijitz Pojotx eta Maimoto Txirukotea, eta haiekin batera ere, ezaketaien laguntzari esker eta babesari esker, proiektuak aurrera eramaten ere bai. Eta hori, sortu nuen Pontx pailazoa 2016an, eta ordutik berarekin nire saio txikiak montatzen ditut, eta ibiltzen naiz Ipajaldean, Hegoaldean, Zaharretxeetan, ikastoletan, erriko festetan, eta hori, pailazo keritan, kantuan, dantzan, eta hori bai. Antzerkia maite du eta bidelagunak izan dituen arren, hastapenean berak bakarrik sortzen zituen ikuskizunak. Gaur egun, Pontx pailazoa ezaguna da eta orain beste lanetan ari den arren ez du bazterrean utzi nahi pertsonaia hau. Ipajaldean, euskaraz ari den pailazoa nik uste ni naizela, gero askotan urbiltzen dira Katxipoketa taldea edo beste inguruko pailazoak, baina Ipajaldeko pailazo euskalduna hola nik uste lehena naizela eta pozik, ajo, bai. Kontzertu bira batean murgilduko da laster Joanes, Goazeneko beste taldekideekin batera. Egia da lan potentea egin dugula uda osoan zehar, orain estrenatuko dela lan hori, eta espero dugu ere maitatzea eta gozatzea, ze guk ere deskubrituko dugu ikusleekin batera. Baina orain lanak aurrera segitzen du, ze orain martxan emango ditugu kontzertu bira egingo dugu, eta publikoak izango du aukera aktoreekin batera, kantu eta dantza egiteko. Beraz, kontzertu osoan zehar izango dira dantzak, kantuak, publikoarekin parte hartze pixkat eta elkarrizketa eta horregatik nik uste momentu polita izango dira. Momentuz eskainirik uzten ikuskizunetan jendetza hurbildu zaie. Niretzat ere, erronka polita zen, Ipajaldetik sartzea eta ezagit erakustea ere hemen ere jarraitzaileak garela eta azkenean agian ere nire erronka da orain Goazen Ipajaldera helaraztea ere. Ze badira hemen nire jarraitzaileak eta baina oraindik gehiago helaraztea bai. Uraia on Joanes, ostiralero ETV baten gaueko 9:00 Goazen 8.0 denboraldiko kapituluetan jarraituko zaitugu.
Zinegin festivalak bere 10. urteurrena ospatuko du aurten. 2012an jarri zuten martxan euskal filmak ezagutzera ematea helburu duen proiektu hau. Egualdean ikasketak egiten ginituela, oartzen ginenan euskal filmak plazaratzen zirela. Hemen iparaldera itzultzerakoan, ari ginen, behar dugu zerbait hemen egin, ez da posible iparaldeko zinemetan euskal filmarik ezagertzea. Eta ondoko urteetan poliki eskerrak filmak gerozta gehiago zinema aretoetan ikusgai dira. Ez nahi genuken einean oraindik eta festivalak oraindik zentzua du. Azaroren 25-etik 28-ra hainbat titulu ikusi ahalko ditugu zineman. Horietatik gehiengoa fikzioak izango dira. Agur Etxebeste komedia, Zumiriki saiakera edo aurrei zuzenduta dagoen Aita, zombia naiz. Askotan hori bai, film handiak lortzea ez da erraza izaten. Badituzte egualdean estrategia batzuk, ez iparaldearen pentsatuak, baizik eta Frantzia mailakoak. Eta beraz, filma berri-berria delarik, maleruski, usu, zigute zinegin festivalan baimentzen, beste festival batzuek eksklusibitatea nahi baditute, badalde urtatik ere borroka bat beti martxan. Labur metraiak ere egongo dira horietatik asko animaziozkoak. Eta noski dokumentalak ere bai. Horien artean Mikel Zabaltzaren historia kontatzen duen Non dago Mikel. Dokumental hori aldi berean Lekeition ikusiko dute, aurten bertako film festivalarekin elkarlanean ibili direlako. Pentsatzen dugu oso importantea dela euskal zinemarentzat eta euskal kulturarentzat zubi bat mantentzea eta elkarlana mantentzea gure artean. Gainera, solasaldia antolatu dute proiekzioaren ostean. Etorriko da Miguel Angel Llama Azpitu eta gero etorriko dira ere Mikel Zabaltzaren bizenideak Begoña eta Idoia haien testigantza emateko. Baina filmez gain zinearekin lotutako beste ekimenak ere egingo dituzte. Aurten, larunbatan, izanen da zine konzertu bat, Asan filma inguruan, eta izanen dira 2 musikari, flautista bat eta bateria jole bat. Horita gero izanen da ere Amorante ikusgarri bat, berdin musika eta irudien inguruko gauza bat. Piskat atzeratzeko ere zinema gelatik, eginen dugu hori suriatea ostatuen. Eta horra izanen da ere bai zinefilo tailer bat, Olatz Perez filosofoak eramanen du. Hori bai, aurten kanpaina berezi bat martxan jartzera derrigortuak ikusi dira, azken urteetan diru iturri garrantzitsu bat izan dena galdu dutelako. Hirigunea gertu delarik herri elkargoen ordezkatzeko, egia kulturaldetik pixkat transizioa zaila izan dela, eta momentuatez beraien kriterioetan bazen ekoizpena sustengatzea, baina ez difusioa. Beraz, diru hainitz hor galdu ginuen. Hor pentsatu dugu hori, berba festival errikoia denez, posible zela herriari ere indarkipi bat galetzea. Proposatzen dugu jendeari, euskal kultura laguntzeko prest den jendeari, euro bat ematea hilabetero. Programazio osoa eta zinegin festivalari laguntzeko moduak haien web orrian ikusi daitezke. Eta erakusketa ibiltariak geldialdi berri bat egin du oraingoan Donibane Garazin. Garazibai Gorri lurraldeko herri desberdinetan mugitu dira bertako lekukotasunak biltzeko. Guztira 106 lortu dituzte eta haien bizipen eta oroimenak entzuteko aukera dago bertako herriko etxean. Gainera garai horretako irudiak eta objektuak ere ikusgai daude. Helburua 20. mendean bertan zuten bizitzeko modua hobeto ezagutzea da, lurralde bakoitzeko bizilagunen bidez. Erakusketa hau abenduaren 4 arte bisitatu daiteke. Eta irudi hauekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte.